Itxialdiak genituen antolatuta Gipuzkoako 5 ikastetxetan. Irakasleon lan baldintzak hobetzeko, 26 eta 27ko greba deialdiak indartzeko. Itxialdiak legez egiteko, tokia erakundeen jabetza diren eskola eraikin publikoak erabiltzeko araubide juridikoari buruzko 77/2008 dekretuak jasotako pausuak jarraitu ditugu zehatz-mehatz. Hala ere, Gipuzkoako lurralde ordezkaritzak eskaera horiei ezezkoa ematea erabaki du. Baimena ukatzeko erabili duen arrazoia honakoa da. Eskatutako erabilerak ikastetxeko ohiko eskola jardueran eragin dezakeela, aurreikusitako jarduera gauzatzeko ezaugarri egokiak betetzen ez dituelako. Aipatu behar dugu itxialdiak egiteko eskaeretan, ikastetxeak gaurko 5:30 biharko goizeko 7:00 bitarte genituela eskatuta. Lotarako gela edo eremu bat soilik eskatu. Itxialdia ordutegi horretan egitea erabaki genuen espreski eskola jarduera ez oztopatzeko. Hortaz, lurralde ordezkaritzak erabili duen arrazoia aitzakia besterik ez da. Irakasleon aldarrikapenak oztopatu eta greba deialdiaren aldarria ezkutatzeko. Bada, okerreko bidea hartu dute berriro ere. Urtarrileko greben aurretik, Eusko Jaurlaritzak guraso eta irakaslei bideleitako gutunaren bidalketa traketsa bezala, itxialdiak egiteko debeku honek greba deialdia indartzeko arrazoiak biderkatzen ditu. Bide batez, Hezkuntza Sailari 2010tik iraungita dagoen hitzarmena berritzeko beharrezko diren edukiak mahai gainean jar ditzala eskatzen diogu. Izan ere, itota gaude lan zamekin edota neurrigabeko lan burokratikoekin. Gu irakasleak gara, eta denbora behar dugu ikasleekin kalitatez egoteko. Horrela bakarrik bermatuko baitugu kalitatezko hezkuntza publikoa. Guzti honengatik, LAB, STEILAS, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek, otsailaren 26 eta 27ko deitutako grebetan parte hartzeko deia egiten diegu irakasleei. Otsailaren 26 eta 27an irakasleok grebara.